egun on guzti hori eta eskerrik asko etortzeagatik. Garai hauetan galderaz beteri ditugu buruak eta orokorrean ez dugu erantzun askorik aurkitzen. Askoz, galdera gehiago erantzunak baino. Esaten da, pertsona azkarrak galdera asko egiten dituztenak direla. Guk ez dugu uste oso azkarrak garela, baina bai egiten dizkiogu galdera pila bat geure buruari. Galderak egin behar ditugu. Errealitate berri honentzako erantzunak eta azalpenak bilatzen ditugu. Politika egiteko modua aldatzen ari da. Politika transizio garaian aurkitzen da eta aldatu egin behar du. Ez dugu ikerketa sakonik egin behar horretaz konturatzeko. Eta ez dut uste, exagerazio handirik denik esatea, jende askok, alderdi politikoak, eta inkluso demokrazia ordezkatzailea bera ere zalantzan jartzen dituztela. Hain zuzen ere, lagunekin, jendearekin, kaleko jendearekin, hitz egiten dugunean, iritzi asko errepikatu eta errepikatu egiten dira. Gizarteak duen pertzepzioa politikarekiko nahiko negatiboa da, eta hori ere argi dago. Hala ere, horrek ez du esan nahi, politikoak desagertu egingo direnik edo demokrazia ordezkatzailea bera ere aldatuko denik. Ez dut uste. Eta ez dut uste ere politika egiteko modua errotik aldatuko denik ere ez. Baina jendeak zer dio? Politikaren eta politikoen sinesgarritasunagatik galetu eskero, egia da pertsona askoren erantzunak nahiko negatiboak izaten direla. Erantzun hauek argi erakusten dute politikoen eta herritarren arteko harremana ez dela ona. Batzuek politikaren desatxikimentua deitzen diote. Beste batzuk politika tradizionalaren amaieratz hitz egiten dute. Beste batzuek politikaren krisitaz hitz egiten dute. Ordezkaritza sistemaren aldaketa erradikalak ere iragartzen dituztenak ere badira. Baina zergatik zabaldu da gobernuak arazoan irtenbidea izan bainok haien kausaren ideia dela? No hay una sola razón. La corrupción, la crisis económica, el aumento de la desigualdad social, la globalización, posiblemente una combinación de razones. Pero en cualquier caso, sea por una o por otras razones, lo que la realidad nos está mostrando es que estamos ante un punto de inflexión de hacer y de entender la política. La política se ha encerrado en su mundo, se ha creado barreras y no le queda otra solución que encontrar y saltar esas barreras y traspasar sus propios muros, esos muros que ha ido creándose. Traspasar esos muros va a exigir un cambio de actitudes, pero no solamente por parte de los políticos. La política tiene que dejar de hacer, de mirar a la sociedad como una fuente de problemas, pero también es necesario que la sociedad deje de considerar a los políticos como un mundo aparte, desconectado de la realidad. Porque para afrontar los desafíos actuales, políticos y la sociedad tenemos que sumar capacidades. Dicho de otra manera, en las actuales condiciones sociales, los gobiernos y la gente necesitan ir de la mano. Políticos y gobiernos tenemos que sumar capacidades. Hoy en día, los políticos y los gobiernos necesitan las capacidades de agentes no políticos, de agentes extragubernamentales. Y etorkizuna eraikiz estamos construyendo un modelo de hacer gobernanza abierta y colaborativa. Etorkizuna eraikiz sabe que la participación es la mejor manera de empezar a sumar capacidades y a derribar muros. Ahora bien, no nos interesa cualquier tipo de participación. No podemos compartir cualquier perspectiva sobre la participación ciudadana. Cuando apostamos por la participación es porque queremos crear las condiciones para unas relaciones estables de cooperación con la ciudadanía organizada y no organizada. Generar
generar relaciones sinceras de confianza. Construir relaciones de confianza es posiblemente el reto más complicado al que nos estamos enfrentando. Y no basta hacer llamamientos para participar y para compartir. Tenemos que demostrar nuestra voluntad de compartir. Tenemos que facilitar espacios para pensar en términos colectivos, para cambiar las formas de relacionarnos entre los grupos sociales y entre los gobiernos, entre los políticos y los ciudadanos. Espacios en los que se maneje el prefijo co, espacios para co-crear, espacios de coproducción, espacios de coexperimentación, espacios para encontrarnos. Espacios en los que vayamos definiendo objetivos comunes y visiones compartidas. Apostar por la participación significa crear una amplia red de asociaciones sociales que puedan tomar parte en el planeamiento, en la ejecución, en el diseño y en la implementación de las políticas públicas. Apostar por la participación es algo bastante complejo. Konplexua da, parte hartze kultura bat baita bultzatu eta sustatu behar duguna. Hau ez da pertsona talde bat, mahai inguru batean esertzea bezain arrunta. Parte hartzea ikasi beharreko zerbait ere bada. Politikok ikasi egin behar dugu eta herritarrak ere bai. Parte hartzea hitz egitea da, baina baita ere entzutea da. Elkar ulertzeko, akordiotara heltzeko, tirabideak konpontzeko gaitasuna da. Ekartzen dituen onurak, ikasketa pertsonalak, akzio kolektiboaren emaitzak eta ikuspuntu ezberdinak integratzeko gaitasuna da. Baina kultura hori sustatzeko estrategia bat behar da edo behar dugu. Eta gure ustez, kultura parte-hartzaile hori sustatzeko erantzunkizun nagusiena, politikoena eta gobernuena da batez ere. Horretaz, nire kasuan, Gipuzkoako Foru Aldundiko herritarren partaidetza zuzendari moduan, nire egiteko nagusia batipat parte hartze kultura garatzeko baldintza onenak sortzea izan da eta izango da. Horregatik, kultura parte hartzaile baten garapena sustatzeko eta babesteko ideia nagusi horrek zuzendu du gure 2015-2019 eperako jarduera plana. Eta geure buruari egin genion galera nahiko erresa da egiten, baina pixka bat zailagoa erantzuten. Eta galdera zan, nola sortzen da parte hartze kultur hori? Eta galdera honen erantzunean berdin esku hartzen dute bai politikoek, bai administrazioan lan egiten duzuenok, eta baita ere herritarrak orokorrean oro har. Gure kasuan, galdera honi erantzuteko nire zuzendaritzaren estrategia 4 zutabetan oinarritu dugu. Eta erronbo horren bitartez azaldu daiteke. Erronboak 4 ekintza talde barneratzen ditu. Partaidetza sendotzeko ekintzak, partaidetza errazteko ekintzak, partaidetza zabaltzeko ekintzak eta edatzeko ekintzak ere. Hoiek dira gure planaren oinarriak. Eta 4 oinarri hauen inguruan ari gara gauzatzen orain aipatu dudan 2015 eta 2019 eperako gure zuzendaritzaren jarduera plana. Zilegi da esatea ere, 2015ean plan hori diseinatzen hasi ginenean, ez ginela zerotik hasi. 2010ean onartuta genuen partaidetza buruzko araua geneukan. Arau horren fruitua, hain zuzen ere, herritarren partaidetzaren zuzendaritza bera ere egotea. Bestalde, 2011tik eta 2015 arte, bai aldundiak eta bai udalek hainbat partaidetza prozesu burutu zituzten. La participación, por tanto, no era una novedad en la Diputación Foral de Gipuzkoa, pero seguía siendo una gran desconocida en amplios sectores, tanto políticos como sociales. Por eso, para fortalecer la participación, necesitamos una estructura institucional. ¿Y por qué es tan importante esta cuestión? Pues porque las formas tradicionales de hacer la política, de gestionar la administración, las formas no participativas, están tan arraigadas
sustraituta que daudelako. es necesario Eta hacer beraz, visibles y lehentasuna dute haiek operativas ikusgai nuevas egitea eta reglas de eragikera juego. bat bultzatzea La aprobación de un plan jolas nos permite arauetan. tener una Plan hoja de bat ruta y onartzeak laguntzen una digu dotación bide horri bat izatea presupuestaria eta asignada a cada aurrekontu una de las zuzkidura bat acciones izatea que aurreikusitako emprendemos. ekintza bakoitzean. La norma foral de Parte participación hartzeko es foru para nosotros un araua instrumento guretzat fundamental. funtsezko tresna da. Primero, porque las Lehenik normas eta behin obligan, arauek aunque behar no todo el egiten mundo lo dute, crea nahiz así. eta mundu guztiak En horrela segundo ez lugar, pentsatu. porque nos Bigarrenez permite gainera, desarrollar horri esker, un organo conjunto multzo bat de landu órganos ditzakegulako que ayudan eta al sortu desarrollo parte de la hartzean participación. garatzen laguntzeko. Y tercero, Eta porque nos ha hirugarrenez, permitido horri discutir esker, con grupos talde políticos, politikoekin eztabaidatu con dugulako, bai técnicos, con adituekin, expertos teknikariekin y con la eta ciudadanía su propio herritarrekin contenido. bere Y de esta eduki manera bera. Eta hemos ido horrela, generando más kultura bat cultura en sortzen torno a la joan gara participación ciudadana. La herritarren Comisión parte Foral de hartzean. Participación Parte hartzearen es clave foru dentro de batzordea la Diputación funtsezkoa para da hacer aldundiaren ese trabajo transversal de coordinación entre todos los departamentos y de esa manera impulsar el plan de participación ciudadana. Por último, hemos constituido el espacio interinstitucional de participación ciudadana, un espacio en el que se coordinan las actividades tanto de los ayuntamientos, entes locales, como la propia Diputación Foral de Guipúzcoa. Principalmente, este espacio tiene o cumple 4 objetivos. Por un lado, crear una red de gobierno multinivel. Segundo, establecer un espacio de intercambio de experiencias y buenas prácticas. Promover canales de asistencia técnica y de cooperación para el cumplimiento de las obligaciones normativas en materia de participación ciudadana. Y finalmente, impartir programas formativos y jornadas especializadas en torno a la participación ciudadana. El espacio, a día de hoy, cuenta con 70 entidades adheridas y 3 grupos de trabajo estables. Un primer grupo de trabajo en torno al tema de los presupuestos participativos, otro en torno al tema de la normativa y el tercero en torno a la creación de una guía para la sistematización de buenas prácticas. Y todo ello desde una estructura general de coordinación, tanto política como técnica. Este es, por tanto, nuestro despliegue de nuestra estructura institucional en torno a la participación ciudadana. Una estructura que en breve, además, se verá ampliada con la puesta en marcha del Consejo Social de Participación Ciudadana. Una estructura pensada para generar cultura en torno a la participación, tanto interna como externa. Herritarren partaidetza, bigarrenik, erraztu behar dugu. Parte hartzea ezagutzeko eta praktikatzeko tresnak herritarren eskura jarriz. Parte hartze plataforma virtual bat abian jarri dugu Aldundian bertan sortutako edo berari lotutako beste parte hartze prozesuetako partaidetza handitu eta eztabaidak sortzea ahalbidetzen duena. Teknologia ondo erabiliz gero, ateak irekitzea ahalbidetzen digu, gardenagoak izatea ahalbidetzen digu, eta parte hartzearen kulturan eraldaketa egitea ere ahalbidetzen digu. Aholkularitza tekniko eta metodologikoaren zerbitzu bat jarri dugu ere, udaletxe guztientzat, eta horrez gain laguntza lerroak ere baditugu partaidetzazko ekimenak, kontu emate prozesuak, edo aurrekontuetako partaidetzazko prozesuen garapenerako. Bestalde, eta azpimarratu nahiko nuke, parte hartzaren inguruan, hainbat prestakuntza programa ere abian jarri ditugula. Lehenik eta behin, barne izaerako prestakuntza programak, Gipuzkoako Foru Aldundiko teknikarietzat eta politikarientzat beraien parte hartzaren inguruko kultura kompetentziak sortzeko, bigarrenik, IBAPekin lankidetzan formakuntza programa bat, baita ere teknikarientzat eta politikarientzat bere udaletan egiten dituzten parte hartze prozesuetako zeharkako gaitasunak, metodologiaren inguruko gaitasunak edo gatazken kudeaketako gaitasunak eskura ditzazten ere. Hirugarren, herritartasun eskola bat sortzeko plan piloto bat ere abian daukagu, lurraldeko nagusiekin eta gazteekin elkar lanean. Eta azkenik, UNICEFekin lankidetzan aurrak ahalduntzeko partaidetza programa bat jarri dugu martxan, gobernantza modelu berrietan formatu eta etorkizuneko erronken inguruan
eurekin eztabaidatzeko espazio bat sortuz. 2016an partaidetzazko aurrekontuak egiteko edo garatzeko modelu berri bat jarri gendun, martxan, Gipuzkoako Foru Aldundia herritarrekin konektatzeko beste eredu bat. Aurrekontu irekiak izena duen ekimena. Ekimen honen bidez, gure biztanleen eta herritar erakundeen lehentasunak eta beharrak ezagutzeko aukera izan dugu eta horrek guztion eskarekin badatozen irtenbideak eskaintzea ahalbidetu digu. Ekimen honek 5 fase ditu, lehen fasea, definizio fasea da, non komunikazioa, prozesuaren koordinazioa, logistika eta jarduera garatzen dituena. Bigarren fasean, berezko partaidetza prozesua burutzen da, kanal ezberdinak erabiliz. Alde batetik, gutunak bidalita, Gipuzkoako etxe bizitza guztietara, galdeketa batekin. Bestetik, herriko kanpaina, karpa fisikoak jarriz, udalerri batzuetan, aurten 38 udalerritan izan du gara, topaketak gauzatuz, herritar erakundeekin, bilerak eginez, eta beraien ekarpenak eta proposamenak zuzenean jasoz, eta baita ere, azkenik, gure plataforma virtualaren bitartez, proposamenak jasoz baita ere. Hirugarren fasea, zirriborro fasea da, aurrekontuen proiektuen aurre proiektua egiten da, eta aurrez, herritarren proposamen analizi teknikoa eta politikoa egin, eta zirriborroan sartu daiteken ala ez, ala erabakita. Laugarren fasean, aurre proiektu hori batzar nagusietara helarazten da, eta argi berdea ematen zaio, bai ala ez, eta eman ezkero, ja, 5. faseara iragatzen gara, eta behin aurrekontuak onartuta, kontu ematea egiten da herritar guztien aurrean, banan adieraziz euren ekarpenak onartu diren ala ez, eta aurrekontuetan sartu diren ala ez. Aurtengo aurrekontu irekien datu nagusiak orokorrean izan dira 2008 eta 59 pertsonak parte hartu dute, 7.682 ekarpen kodifikatu dira, horietatik 4.753 izan dira proposamen zehatzak eta gutxi gora bera erdi inguru onartu dira aurrekontu proiektuan. Difundir la participación ciudadana es, a nuestro entender, una tarea y una parte fundamental para asegurar la transmisión efectiva de las acciones que llevamos a cabo desde la Dirección de Participación Ciudadana, así como una herramienta para poder llegar a toda la ciudadanía. Con ese objetivo, bimensualmente publicamos una newsletter donde se dan a conocer todas las actividades que llevamos a cabo desde la Dirección de Participación Ciudadana, así como otras actividades que se llevan a cabo desde otras instituciones o entes locales, tanto forales, regionales, nacionales o internacionales. Otro de los aspectos que para nosotros es importante es favorecer redes, foros y encuentros sobre participación ciudadana. Actualmente debemos decir que contamos con una relación estable en materia de participación ciudadana con redes nacionales e internacionales y también contamos con una colaboración estrecha con universidades e instituciones en materia de participación ciudadana. La organización de este primer Congreso de Participación Ciudadana es muestra también de nuestro impulso por crear red, un espacio donde poder compartir, conocer experiencias internacionales, codiseñar y reflexionar de manera deliberativa cómo debe ser la participación ciudadana en nuestro territorio ahora y en el futuro. Herritarren partaidetza zabaldu nahi dugu. Eta horregatik, apustu sendoa egin dugu partaidetza prozesuetan sail eta departamentu guztiak sartzeko. Hala, partaidetzazko deliberazioa instituzionalizatzea da gure helburu nagusien egitekoa. Orain arte, 2 urte hauetan zehar, pasatxo, garatu ditugu 25 prozesu eta gaur prozesu horietako 3 azalduko dizkizuet labur-labur. Lehenengoa, gure modura proiektua da. 2016ko apirilean martxan jarria
eta 2017ko maiatzean bukatua. Gaztematika eta Gipuzkoako Foru Aldundiko partaidetza eta gaztedia sailek Zarauzko udalarekin elkarlanean burutu duguna. Proiektu honen helburua zen Zarauzko gaztedia zerbitzua diseinatzea eta horrekin batera gaztematikako, gazteentzako, balio anitzeko oinarriak finkatzea. Proiektua 5 fasetan burutu gendun, prestakuntza fasea, autodiagnostikoa, proposamen fasea, ebaluazioa eta sistematizazioa. Partaidetzazko prozesu honekiko esan dezakegu oso interesgarria izan dela, 8 lan ildo garatu bai dira eta 55 akzio proposamen identifikatu baita ere. Prozesu parte-hartzaile honen ondorioz, bai Gipuzkoako Foru Aldundiak eta baita ere Zarauzko udalak esan dezakegu baita ere hein handi batean beraien helburuak bete izan dituztela. Aipatu nahi dudan, bigarren partaidetza proiektua lehen sektorearen dinamizazioa deiturikoa da. Herritarren partaidetzaren zuzendaritzak, nekazaritza eta landa garapeneko zuzendaritzak, mendietako zuzendaritzak eta lurralde orekako zuzendaritzak diseinatua eta bultzatua. 3 izan dira proiektu honen helburu nagusiak edo garrantzitsuenak. Alde batetik, lehenengoa, lehen sektorearen erronka estrategikoak identifikatzea. Bigarrena, identifikatutako erronka bakoitzarentzat akzio plan bat diseinatzea. Eta 3. administrazioaren eta lehen sektoreko eragileen artean lankidetzazko espazio egonkor bat sortzea. Horretarako, lanerako hasieratik lanerako espazio bat sortu gendun eta prozesuan zehar guztira esan dezakegu 30 bat pertsona modu estable batean parte hartu dutela. Prozesuak 2 fase izan ditu. 2016 urtean lehen fasea, non 3 erronka estrategiko horiek adostu ziren eta baita ere bakoitzarekiko akzio plan bat diseinatu. Eta bigarren fase bat, aurten abian jarri eta garatzen ari garena, non 3 akzio plan horiek garatzen ari garen. Akzio planak daude lotuta alde batetik komunikaziora, bigarrena errentagarritasunari eta 3. Kudeaketari lotuta. Eta ikasketa bezala esan dezakegu prozesu honetatik emaitza garrantzitsuenak izan direla alde batetik. Politika elkarrekin diseinatu eta sortzeko administrazioaren eta lehen sektoreko eragileen arteko lantalde egonkor hori sortzea. Bigarrenik akzio betez jasotako plangintza bat martxan jartzea. Eta 3. gure politika publikoen diseinuan eta betetzean herritarrak eta inplikatutako eragileak erdigunean ezartzen duen politika ulertzeko eredu bat asmatu dugula. Azkenengo proiektua Euskalgintza Berrikuntza Palankak 2016 eta 2017. Gipuzkoako Foru Aldundiko herritarren partaidetza eta hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzaren artean egindako proiektua. Proiektu honek 3 helburu izan ditu nagusiki. Alde batetik, euskara sustatzeko berrikuntza palankak identifikatzea, gauza berriak eginda eta eraginkorragoak izanez. Bigarrena, euskara sektoreko eragileen lantalde egonkor bat sortzea eta 3. euskararen inguruko diskurtso amankomun bat eta elkarbanatua sortzea. Euskararen alorra osatzen duten erakundeen eta aldundiaren arteko erlazioa eraldatuz. 2016 urtean backcasting prozesu bat egin gendun, euskara irudikatuz 2030 urtean eta horrela 2016an eta 2017an aplikatu beharreko berrikuntza palanka posibleak identifikatzeko asmoz. 2016an 31 berrikuntza palanka identifikatu genitun eta 2017an horietako batzuk lehenetsi eta gauzatzen ari gara. Prozesu honetan ere jarduera alor berriak ere proposatu izan dira eta oraindik esploratu gabeko bide berriak ere hasteko aukera azaldu da Putzu Berri proiektuaren eskutik. Bestetik,
Zuzendaritzaren diru laguntza sistemaren azterketa diagnostiko bat eginda eta datozen deialdetan zehazteko proposamenak jaso dira gehikortasun handiagoko irizpideak ezartzeko aukerarekin. Euskalgintzaren 2030ko etorkizuneko ikuspegiaren inguruan diskurtso amonkomun bat adostea lortu da, eta oro har ere proiektu hontan esan dezakegu 40 bat pertsonak edo entidadek parte hartu dutela modu egonkor batean. Prozesu guztiak lantalde osasuntsu eta egonkor bat izatea ahalbidetu du eta euskararen sektorea osatzen duten eragileen eta hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzaren arteko harremanak asko sendotu ditu. Guzti honekin, pentsatuko zenuten bezala, herritarren partaidetza zuzendaritzaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren helburu nagusia lankidetzazko kultura bat zabaltzea izan da. Sailen artean lan egiteko beste modu bat. Herritarrak politika publikoen erdigunean ezarri eta herritarrak gainerako eragileekin administrazioan lan egiteko bertan sartuko duena. Y voy a ir terminando. Parece evidente que estamos insertos en una tarea de redefinición y renovación de la política convencional. Y ello nos obliga a edificar un sistema político que, en primer lugar, sea aceptado como legítimo por la mayoría de la ciudadanía. En segundo lugar, que esté basado en la cooperación y en la construcción de visiones compartidas entre políticos y ciudadanía. Y en tercer lugar, que ese sistema político, además, funcione. En esta tarea, la participación ciudadana es un elemento fundamental, indispensable, diría yo. Pero como he venido insistiendo, construir metas comunes, visiones compartidas, no es algo evidente por sí mismo, sino requiere de mucho convencimiento, requiere de entrenamiento, requiere de disposición, requiere de impulso y yo diría sobre todo que requiere de más impulso. Y he insistido también en que es una tarea colectiva en la que los políticos, los gobernantes, debemos de jugar un papel promotor, facilitador, confiando en la ciudadanía y haciendo que la ciudadanía confíe en los políticos. Pretendemos impulsar un modelo de administración pública capaz de generar redes, de escuchar, de atender, compartir las demandas de la ciudadanía. La idea de la participación ciudadana se encuentra además en el núcleo de la idea de la propia democracia. Diálogo con la ciudadanía para abordar los problemas, deliberar conjuntamente y proponer soluciones. Ese es nuestro camino. Pero no me cansaré de repetir una idea, y es que la participación es, sobre todo, una cultura. Y un elemento central de esa cultura es que la participación y que la ciudadanía, comprenda que la participación es un derecho que a la ciudadanía le corresponde ejercer y que a los políticos nos corresponde favorecer y respetar. Estamos en eso. Eskerrik asko.